Egun berri, baina aurrera jarraitu behar dugu. Belenia aipamen bat baino gehiago egin dio, Xabik, nunbai gustatu zaio, zuk esandakoa ere. Hizkuntza ekologiaren diskurtsoa, eskolan txertatu beharraz. Aritu zara, joan gaitezen praktikara. Nola egiten da hori? Nola plazaratu behar da hori eskola? Nola plazaratu behar dute gaur hemen daudenek? Bueno, erronka oso handia planteatzen diazu. Bueno, nik bi aldetatik helduko nioke gaiari. Alde batetik, eskola komunitate barnean duen funtzioarekin lotuta. Eta hori, hizkuntzak komunitatearen barnean duen funtzioarekin lotuta. Hizkuntza ekologiak baldin badu zerbait garrantzizkoa da hizkuntzak aztertu eta proposamenak egiten dituela bere ingurunean hartuta. Beraz, alde batetik, eta badaude esperientzia, nik esango nuke pilotoak edo, bueno, esperientzia sakonak badaude horrelakoak, gaia hartu eta alderdi desberdinak hizkuntzaren ekosistema horren alderdi guztiak nolabait aztertu eta eskolak zer egin izan dezaken horretan badaude esperientziak eta aitzindariak izan daitezkenak. Hori alde batetik. Bestetik, nik egingo nuke akaso, repaso oso azkar bat, lehenengo partean egindako idea nagusi batzuen inguruan, ez? Akaso. Alde batetik, eskolan bertan dauden hizkuntza desberdinen arteko, hizkuntza aniztasun horren kudeaketa berri baten inguruko hausnarketa bat proposatu daiteke, izan ere hizkuntza aniztasunak berez ez, gure presentzia edo ausentzia horretan hizkuntza jerarkizatu egiten ditu. Eta horren aurreko hausnarketa bat egin beharko litzateke eskolan bestaldetik. Hori aniztasunaren inguruan, berdintasunaren printzipioaren inguruan. Usten dut oso garrantzia handia duela berriro esatea erabat zabaldu beharreko zera dela, idea dela, berdintasunaren printzipioa ez dela dena berdin tratatu behar dela, eta horrekin batera... Bai, gutxikora dioztu askatasuna ez dela hizkuntza bat edo bestea ikasi ahal izatea, desberdin diren hizkuntzak ezin direla berdin tratatu. Hori da, nik uste printzipio honek, bueno, ez da bai da gai izan daiteke gai hau, baina nik uste badala garaia honi heltzekoa. Diskurtso datu samarra dago, edo, bueno, bintzat ezagutzen da, askatasunez aukeratu behar dela hizkuntza bat ikasi, ez ikasi, erabili, ez erabili, esparru guztietan. Hori horrela izango litzateke, akaso, baldin eta hizkuntza guztiek edo eskuartean edo mahai gainean ditugun hizkuntza horiek aukera berdinak izango balituzke. Baina ez da horrela. Eta orduan, ez da zilegi planteatzea hizkuntza askatasuna maila pertsonaletik aukera desberdintasunak edo egoera desberdinetan baldin badaude. Hori, eskolak barneratu beharko luke, iruditzen zait, asko sendotzen duelako, gure kasuan, euskararen normalizazioaren alde lan egiten duenean, eta hor implikatu nahi duenean, euskal hiztuna ez den komunitateen parte handi hori, ez? Iñakik aipatzen zuen komunitate zentzu horretan. Hizkuntza ekologiak balio izango baldin badu, izango da, baldin eta mobilizatzen baldin badu, paiak esaten duen etxetik euskalduna ez den komunitate hori ere. Akaso ez genuke beharrik ere izango, baina hori eskolak oso ondo egin dezake, berdintasunaren aldetik. Eta zer esanik ez, kudeaketa, hizkuntzen kudeaketa horretan, nik berriro diot. Galdera ingo izun zuzenean horren inguruan, nazioarteko hizkuntza estatusa errebisatu beharraz, aritu zara. Hizkuntza aniztasuna gaur egun eskoletan dagoena, alde batetik, eta joera nagusi bat badago, eta erakusten dute datuek, gurasoek kezka handia dute, gehien bat, inglesarekin, euskararekin bainoago momentu honetan. Bai, bueno, hau beste gai eztabaidarako eta polemikoa izan daiteken gaia bada. Hizkuntza ekologiaren ikuspegitik titularra. Galga jarri behar zaio hizkuntza nagusien gehiegizko erabilerari.
Horri muga jarri behar zaio. Hizkuntza nagusiek daramaten joera zabaltzea mundu mailan, mundu mailatik hasita, zabaltzeko joera hori ez da berezkoa, baizik eta zuzendu da dagoen zerbait. Inglesaren gaur egungo estatusak gizartean eta zer esanik ez eskolan, eta eskolak gizartean duelako eta alderantziz, ez da berez sortu den zerbait baizik eta oso zuzendua dagoen zerbait da. Momentu honetan, nik uste ezin dela zalantzan jarri nazioarteko hizkuntza bat behar dela. Nik uste, hizkuntzekologiaren aztertzen nahi garen artean ere ez duela inork esango beharrezkoa ez denik mundu mailako komunikazio hizkuntza bat, lingua franca bat deitzen diogun hori. Baina, bai kolokan jartzen da hizkuntza horrek hartzen duen balio simboliko, kultural eta abar hori guztia. Hau da, egia baldin bada beharrezkoa dela, eta inok ez du hori zalantzan jartzen eta gizarteak demandatzen du, egin dezagun hizkuntzaren transmisio simboliko ez dena, edo komunikazioan, maila komunikatiboan baliagarria izango dena, baina saia gaitezen gutxinez zalantzan jartzen hizkuntza horrek duen balio simboliko, liluratzaile, estatu batuetako kulturari horren transmititzaile horren zalantzan jartzen, hori alde batetik. Honetaz asko hitz egin dezakegu eta badakit gai sensiblea dela eta diru asko jartzen dela hortan, ahalegin handia jartzen dela, baina gutxinez eskolak hori zehatu behar du. Horrekin batera, iruditzen zait oso importantea dela beste hizkuntzen presentziaren birplanteamentu bat. Bai gaztelaniak ze presentzia izan behar duen, batez ere kontuan hartuta gure ikasle berriek, Xabi Paiak aipatzen duen bide horretatik oso ezaugarri desberdinak daudela, aniztasun izugarri handia dagoela, hizkuntza berrien, etorri berrien presentzia nola ziurtatu behar den, eta baita ere ikusten dut, ez dakitzuei zein presio ematen dizuen, baina zergaitik dain zaila testu bat hartu, gaztelania denok egiten duen honetan, zergaitik dain zaila frantseseko testu bat, zergaitik katalan testu bat, italierako testu bat, nik uste oso esfortzu txikiarekin iruditzen zait, komunikazio maila gutxiengo bat lortuko genuke 4-5 hizkuntzatan, beste leku batzuetan baino askoz ere errazago. Eta hortik aurrea, norberak erabakiko du sakontza gehiago frantsesean, katalanean, edo inglesean, edo ni nahi baldin badet, inglesek Shakespeare irakurri nahi baldin badet. Baina komunikazio mailan 4-5 hizkuntza manejatzeko eta ahalegin handiegirik gabe nik uste posible dela, maila baten. Eta horrek hizkuntzen jerarkizazio horretan ezer esan handia du. Horreina. Bueltatu nahi nuke gauza hizkuntza ekologiaren beste bi ideia lehen aipatu ez ditutenak ekartzea, aparte. Eta da, ekologiatik ekartzen deun ideia, bat, praktika ekologikoarena, iruditzen zait, zabaldu dezagun, praktika ekologikoak egiten ditugun bezala, begira, leheno jardun dugu esaten, orain ez dizkigute ipintzen botilak, plastikozko botilak, dela 5 urte inorit zitzaion okurrituko horrelako txar bat epintzea. Hau praktika ekologikoa da, eta hau erakusten da eskolan. Hau bezala, ez gaitezen sartu beste gaita, baina oso zabalduta dagoen kontzeptu bat da praktika ekologikoarena. Hizkuntza arloan ere bai. Paradigma horren aldaketaren baitan planteatu daitezke praktika ekologikoak. Nun, begira zein da aztertu zein da zure ibilbide, hizkuntzen ibilbidea. Zuk, Xabi Paiaren kasuan, modu batekoa da, nire abestekoa eta barat. Aztertu ezagun, bakoitzaren ibilbide, hizkuntz ibilbidea, eta seguru asko emango digute pista desente horren inguruan. Eta azkenik, aniztasunaren inguruan asko gustatu zait egiten den aniztasunaren aldarria.
Baina aniztasuna, ez bakarrik hizkuntza aniztasunaen baizik eta gure eskolan, gure herrian dagoen egoera anitzaren aldarria. Egoera anitzaren aldarria, baina horrez gain, nik erantziko nioke motivazio anitzaren aldarria ere egin beharra daukagu. Funtseskoa da aipatzea euskera, kultura eta bar, baina motivazio oso desberdinak egon daitezke. Eta Jon Sarasuak aipatzen du, baina ez dugu ahaztu behar motivazio pragmatikoa ere. Eta ez da demonizatu behar. Ez da demonizatu behar, nire ustez. Oso garrantzia handia du, Sarasuak aipatzen du fluxu hori, liluraena, baita hizkuntza ekologiatik nik erreskatatuko nuke txikia izatearen balioa, uniformitasunaren aurrean, norbanakoaren aitortza, ez zaigu gustatzen dena urdin izatea, derrepente nahi dut, ez dakit, berde bat ikustea, hor badaude motivazio desberdinak. Baina, berriro diot, ez dezagun demonizatu ere beste batzuk, adibez, motivazio pragmatikoaren indarra. Orduan, motivazioaren aldetik ere, kontuz ez gaude denok leku berean eta anitza eta denok aterako dugu euskera bestela zaila izango da, ez? Motivazio guztiak behar izango dira. Hortxe ideia batzuk, pentsatzen dut,